Gero txarri pixetuteko arrobak. Eta pixetu egiten ginen, holan, balantza romana bat. Izit ezan holan, gantxo bat ukiten zero, gero holan, burrini bat, eta pixu bet. Pixetuten ginen, bai, oioskoak, edo bai, indaba. Gero amako egiten zeuen, izin zeuen, platilu bikoa. Mendeja esatzen joaten zan, izit ezan, holan, gantxo bat, burrini bat, eta, osea, platilu bi. Daukiten zeurien pixutxuek, edo kilokoa, edo kilo erdikoa. Beste pixurik ukestu... Erraldeak, behienak. Behienak, erraldeak. Behien nahi dienak. Danak, horre, danak, animalienak, erraldeak. Behien zelan erraldeak. Edo kanalean egiten zeurien, edo... Bixir izaltzean zalez txalak eta behiek eta horretanak. Txarri arrobak izen ezean, besteanak erraldeak.